Balagunok ongi etorri Lastotxapelen kanalera, ni Lastotxapel naiz eta orain hortan bataila baten pikamena egarriko dizuet. Kontuan hartu izan dela jokatu dan lehen setioan ni defentsan eta goizak ezirela nik uste zain ondo aldera. Ikusten duzuen moduan hemengo gerlariak nahiko indartuak daude honekin nadaltuta eta garrantzitsua izan zen bataila honetan. Gure kontua zen, kontuatu, etxaien helburua da hau lortzea eta gure hau defenditzea, eta orduan segertatu zen. Jarren dituela tropa guztiak. Hemen eta bere indarrik handienak hemen zeudela onera erasotzeko eta orduan jokoz kanpo utzi egin zidaten ikusiko duzuen moduan. Hora egortzen da nola datozen. Hemen itxaroten. Eta nola unitate hau bidaliko dudan ona ondo goratzen badut. Hemen ikusten dituzuen morteroak. Itxaron. Hemen ikusten zuenan bidaltzen ditudan tropa horiek arantza eta gero hemen unitate batzuk beranduago bidaltzen ditudan. Hemen hauek nahiko lan hona egiten dara uste dut. Eta hemen ikusteko ze moduan badatoz giganterekin eta bar eta ate hau bota egingo dute eta bitartean beste aldean hori da setiodorrak ere alde honetara etortzen dira. Hemen ikusi daiteke ikusten duzu hemen nola giganteak dauela hau zuntzitzen. Eta hau nahi kurren zeuden etzen nahi zapur bat bidea mozten. Hemen jasi dago roka. Hori, defentsa pur bat irauteko, baina gaizkatatzen zait jokaldia. Hor nago bidaltzen tropak onantza. Hemen hauek doa zona. Hauek apur bat geldiarazteko. Eta gero hemen sortuko da pelotatxo bat hemen guztiak elkarrekin hiltzen.
espadari handiak akabasaren kontra borrokatzen. Hor dago berlari bat. Hori da. Hemen badu dauek. Etzen onarte. Eta nola. Hemen grifo saldurak nadasten erasotzen. Eta hor etxizo bat egin digute. Ikusiko du hemen karga. Hauketzen denean, jarriko du, kenduko du hau, jarriko du normala. Eta karga, ba bueno. Denbora erasteko izan zela. Hemen ba jarri ditu jendea borrokan. Eta hemen espadariak hau defendatzeko hau kontuan hartu gabe, baina gero bidaliko ditut beste saldun batzuk hauen kontra. Eta hemen ba bueno hau itxagotenia batea bera botatzeko. Ba bueno. Dira grifoak, semigrifoak, mastinen kontra borrokan. Gero hemen konturatu gabe ustutut hemen eta bueno. Bizkanaga hori azten nahi zauek onantza bidaltzen, baina zaitu oso ondo ateratzen. Bai, hemen hasiko da pelota. Hemen magia egin didate. Eta, bueno, minasko izat egin. Hemen batankeak bere lanak nahiko ondo egiten ditu. Eta, kaletatik aurrera hasiko da. Esa. Den burrukan eta horrantza doa zen. Doaz laguntzera. Zaren kontra, saiatzen ez horrailtzen, ez dut lortzen. Hor hemen tankea suntsituko dute. Bueno, alduen egiten du.
esatu gana iso zer egiten, ez dut lortuko. Eta hemen edak izagertatu zitzaidan tropa hauekin. Behaltzen dut laguntzera. Eta behaltzen dut ona, ondo goratzen badut. Zen nahiko bai, aurrera. Hauen kontra. Hemen baldudan moduan egiten dut bataia hau. Eta hori. Bere tropak dira gura baina askoz gehiago. Alde egiten dut eta guzti horiek. Hau ez nituen erabilizak izergaitik. Konturatzen naizela. Haueko galditzen dira, oso ez ditut erabili. Eta hau ja nahiko galduta dago, nes eta defentsa egiten saiatu. Lagunester bere ganatu egingo dute. Bueno, kontuan hartu izan dela nengo bataia. Diko digo hau. Eta hori, osea, nahiko on parekatu izan da. Kortuan hartun da purga gehiago ginela. Hori izan da lagun okurren gorarte. Agur.